Gauza interesgarri bat falta zaigu ikusteko Driven. Unitate partekatuak dira. Unitate partekatuak lantaldean lan egiteko egina daude. Hemen bertan sartzen baditugu edo egiten baditugu unitate berriak, karpeta berriak, bertan gordetzen ditugun gauza guztiak automatikoki partekatuko dira talde horren partaideekin. Orduan, egin behar dudana da unitate bat sortu, nik badaukat bat hemen sortuta, hor bertan gehitu kideak, kide bakoitzari baimen bat eman, nahi baduzu desberdindu baimenak talde barruan, eta hortik aurrera hor bertan sartzen diren karpeta eta artxibo guztiak automatikoki guztiekin partekatzen dira. Ikusiko dugu nola egin eta ikusiko dugu desberdintasuna baimen horietan. Bat berri bat sortzeko, sakatu behar dugu eskuineko botoiaz gainean eta unitate partekatu berria egin. Emango diogu izena. Posiblea da zuk ezin egitea unitate partekatu bat. Horretarako eskolako administratzaileak eman behar dizu baimena, eta behar bada ez zaudete baimenduta. Arazo hori baldin baduzue eta sortu nahi baduzue unitate bat, komentatu berari. Jarri diogu izena eta sortu. Abian dago, lehen eman dit arazo bat, espero dut orain ez ematea, bale, bai, orain ondo sortu da, eta orduan hemen unitate partekatuetan barruan badaukagu bi, berria eta berria bi. Hasiko gara gehitzen kideak. Horretarako eskuineko botoian menu bat agertuko da, menu honetan, nahiko ondo ulertzen da dana, ez dago arazo handirik, eta lehenengo biak gehitu kideak eta kudeatu kideak erabiliko ditugu. Hasiko gara gehitu kideak egiten, eta hemen hasiko gara gehitzen kideak. Jarri ahal ditugu noski nahi ditugun kide guztiak, jarraitu ahal dugu gehitzen kideak, eta gero, egingo dugu horrela, bidaliko dugu, eta orain erabiliko dugu bigarren aukera. Joango gara ematen banan-banan, nahi baduzue, kudeatu kideak, nahi baduzue joango gara banan-banan bakoitzari ematen baimen desberdinak. Hemen badaukat bi, Jose Kontrol da jabea, kudeatzailea, eta Jose Ikate da eduki kudeatzailea. Ikusiko dugu zein baimen dauden hor. Lehenengoa da kudeatzailea, noski kudeatzaileak denetarik egin ahal izango du, jabea da eta berak sortu du lantaldea. Eduki kudeatzailea gehitu, editatu, mugitu eta ezabatu fitxategiak. Denetarik egin ahal du baita ere, ia ia. Bakarrik behar bada ezin ditu, kide berriak gehitu, baina materialarekin denetarik egin ahal du. Kolaboratzaileak gehitu eta editatu fitxategiak. Beitu, hemendik desagertu da mugitu eta ezabatu aukera. Bakarrik gehitu artxiboak eta editatu artxiboak. Aukera hau erabili ahal dugu babestuago izateko artxiboak. Ez diogu utziko jendeari mugitzen eta ezabatzen fitxategiak, eta orduan babestuago izango ditugu artxiboak. Gero beste biak, iruzkin egilea, bakarrik iruzkinak egitea, edo ikuslea izatea bakarrik. Bale, eginda utziko dugu horrela, eta ikusten duzuenez, aukera horrek ematen du, aukera, asko gehiago mugatzeko zer egiten duen bakoitzak. Gogoratu, eta bueltatzen bagara, nire unitatean partekatutako karpeta normal batera, gogoratu hor zeuden baimenak. Hemen ikusiko dugu desberdintasuna, sakatzen badugu partekatu, eta aurreratuak, karpeta hori pertsona hauekin partekatuta dago, eta bakoitzak dauka baita ere bere baimena. Eta hemen gogoratu baimenak zeintzuk ziren. Antolatu gehitu eta edita dezake. Antolatu da denetarik egitea noski, mugitu, ezabatu eta bar. Eta hurrengo aukera da ikusi bakarrik. Orduan, tarte hori edo tartean dagoen aukera hori editatzearena, baina ez mugitzearena eta ez ezabatzearena ez dago. Orduan, hobeto kontrolatzen dira gauza horiek unitate partekatu batean. Eta hemen ikusten duzuenez agertu da baita ere berri bat. Ezarri iraungitze ordua. Nik pertsona bati jarri ahal diot zein egun arte egongo den editatzen dokumentu horretan. 7 egun emango diot, edo data personalizatua jarriko diot, eta orduan jarriko diot 18 arte egon ahal da editatzen. Hortik aurrera, badauka 32 egun, hortik aurrera, ezin izango du ja editatu eta ezin izango du ezer egin. Utziko dugu, ez dugu aplikatuko, eta egin da. Beraz, pentsatu ondo, batzuetan merezi duen unitate partekatuak egitea, agian zikloka lan egiteko edo departamentuka lan egiteko. Interesgarria izan ahal da, askoz gehiago babestu ahal ditugulako artxiboak. Besteek ez mugitzeko eta ez ezabatzeko.